Moon Studiosek Ori and the Blind Forestekin izugarrizko arrakasta lortu ondoren, animalia atso txikiaren jarraipena egitea erabaki zuen garatzaileak, beste batez Microsoften aterpean jarraiturik. Ori and the Will of the Wisps abentura jokoak lehenengo atalean egindakoa hobetu eta aldi berean berritasun interesgarria gehitzen dizkio Blind Foresten ikusitako formulari. Borrokak horren adibide ezin hobea dira. Lehenengo jokoan bizitakoek ez duten erronka handirik suposatzen, eta gehien bat botoi bakarra zanpatuta edo etsaiak jaurtita bizitzen genituen. Oraingo honetan, borrokak guztiz berriztaturik datoz, izan ere, Orik arerioak akatzeko mota guztietako ahalmen eta arazoak erabiliko ditu. Abentura asterakoan hurbileko borroketarako energiazko espata lortuko dugu. Hortik aurrera, mota bereko mailuak, shurikenak, suzko bolak eta beste emat mugimendu eskuratuko ditu protagonista txikiak, borrokei aniztasun handiagoa emanik. Eraso hilkorragoak lortuta, baina, etxe boteretsuagoei aurre egin beharko zaie. Arazo handirik ematen ez duen arren, borrokak zauritu gabe bukatu nahi dituztenek, zuhurtziaz jokatu beharko dute. Blind Foresteko etsai nagusien aurka egiterakoan, ihesaldi zirraragarrietan parte hartzen genuen. Oraingoan ere, halako uneak biziko ditugu, jokoaren momentu onenetarekoak dira, zalantzarik gabe, emozioz betetakoak. Hala ere, aipatutako Final Boss horien kontrako borrokak ere biziko ditugu. Hainbat fasetan banatutako borrokaldiak izango dira, eta arazotzerakoan, lortutako ahalmenak une egokian erabiltzea askatzen dute. Berritasunek borrokatala nabarmen hobetu dute, derrigorrez egin beharreko zeregina izan gabe, asebetegarriak suertatzen dira. Borrokak esplorazioari estu lotuta daude gainera, bideojokoak sekretuak bilatzeari ekiten dionari saritzen daki, ahalmen pasiboak eskaintzen dituzten aldagailuak, bizi eta energia barrak handituko dituzten orbeak, eta botere berriak erosteko balio duten energia orbeak lor daitezke. Ahalmen berezitatik harago, basoko animaliak bizi diren herrizka hobetzeko materialak, ezkutuko erronkak eta beste hainbat sekretu aurkitu daitezke, mapako soko guztiak esploratzeko prest egon ezkero. Horiren abentura berrian, forma eta tamaina guztietako pertsonaiak ezagutuko ditugu. Askok, eginkizunak ezarriko dituzte. Beste batzuek, sekretuak aurkitzeko pistak eskainiko dizkiote jokalariari. Guzti horiek mapan zerrendatuta azalduko dira, jarraipena arrasteko. Horik esploratzeko duen mundua asko handitu da Will of the Wispsen. Niguen eskualde erraldoia era askotako kokalekuetan banatuta dago, berriz ere Metroidvania generoa jarraituta. Gune askok, sarbide bakar bat baino gehiago dute, mapa korapilotsu eta labirintikoa eratuta. Gune horiek eragutzitako aniztasuna izugarria da. Ohiko baso eta zingirak zeharkatuko ditugu, baina baita koral arrezifeak, mendi elurtsuak eta hondarrez betetako desertuak ere. Abentura handiagoan parte hartuko dugun arren, lehen jokoarekin alderatuta iraupena ez da askoz luzeagoa izango. 10 edo 15 ordutan, lortu beharreko guztiak eskuratuko ditugu. Gehienak leku ederrak eta bizitzaz beteak dira, baina nola ez, mota guztietako oztopo eta arriskuak aurkituko ditugu eskualdeko guneetan. Horik gainditzeko, horik eskuratzeko duen mugimendu sorta zabala erabili beharko da. Lehen bideokoaren izar nagusia mugikortasuna zen, eta Moon Studiosek orain 5 urte kaleratutako lanean ikusitakoa are gehiago biribildu du. Joko hasieran botere berezi gutxi izango ditugu, baina horik laster batean berreskuratuko ditu aurreko abenturako ahalmenak. Nola ez, basarrigarria dago horien artean, etsaiak eta jaurtigaiak erabilita, katapultatuta egan irtetzeko mugimendua. Beti bezain divertigarria egiten da, eta airetik zehar mugitzeko bidea aparta da. Halere, garatzaileek modu natural batean lehen obrako mugikortasuna hobetzeko ahalmenak gehitu dizkiote jarraipenari. Lurrazal zehatz batzuetan eta etsaien gainean erabili daitekeen gakoa dugu, esaterako. Urruneko lekudera iristeko balio du, eta borroketan lagungarria egin daiteke. Mugimendu bereziak modu eraginkorran erabiltzen ikasterakoan, kokalekuak abiada handian zeharkatuko ditugu. Kontrolak horren intuitiboak dira, askotan ezagutzen ez ditugun guneak ziztu bizioan gurutzatzen ibiliko garela. Partida gordetzeko sisteman aldaketak egitea erabaki dute garatzaileek. Eskuz gorde beharrean, oraingo honetan jokoak bakarrik gordeko ditu gure aurrerapenak. Abentura arrasten badu ere, aldaketa asko eskertzen da.
etengabe partida gortzen ibiltzeko beldur hori ekiditen laguntzen du. Sarritan nire buruari gelditzeko esan behar izan diot, Newelleko paisaien edertasunaz gozatu gabe geratzen izan naizelako. Blind Forest benetan bideojoko ederra da, baina bigarren atalak zaharkituta ustea lortu du. Moon Studiosek atal grafiko eta estetikoa maila berri batera eraman ditu. Bizitatuko ditugun kokalekuak, ilunenak eta beldurgarrenak barne, kolorez beteta daude. Behin eta berriro, harrituta utzi naute abenturan aurrera egina hala. Bideojoko munduan ez dago antzekorik lortu duen lanik, eta gozatu beharreko esperientzia da. PC-erako bertsiora jokatuta, hainbat arazo eduki ditudala azpimarratu behar dut. Bideojokoa martxoan argitaratu zenean, jokatzeari utzi behar izan nion, irudia behin eta berriz izoztu eta soinuarekin akatsak izateagatik. Eguneraketen bidez, arazo gehienak zuzentzea lortu duten arren, hainbat gunetan geldialdiak nabaritu ditut. Bideojokoa SSD-an instalatuta konpontzea lortu dut. Soinu banda ere derrigorez aipatzekoa da. Gareth Coker konpositoreak sortutako partiturak bikainak dira, eta Newelleko toki anitzak girotzeko lan aparta egiten dute. Gidoiak aurreko jokoan ikusitakoarekin antzekotasun handia dauzka, katibatzen duen istorio simple zein ederrak kontatzen dugu. Ori and the Will of the Wispsek 2015an ikusi genuen guztia hobetzea lortu du. Abentura borobila eratu dute Moon Studioseko kideek, eta gehitutako berritasun guztiak eskertzekoak dira. Bideojokoen zaleek jokatu beharreko lan zoragarria eta divertigarria izatez gain, ikus-entzunezko obra liluragarria da Oriren azken bideojokoa.